12 urrats, zure enpresan genero ikuspegia barneratzeko laneko osasunaren eta segurtasunaren alorretan. 1. Zehaztu ezazu genero ikuspegitik zure enpresaren prebentzio politika. Kudeaketa eremu guztietan hartu eta zabaldu ezazu enpresak emakumeen eta gizonen berdintasunarekiko duen konpromisoa. Bereziki, lan arriskuen prebentzio politikan. Prestatu komunikazio bitarteko parte hartzaileak. Enpresako langile guztiek berdintasunari buruzko informazioa eta prestakuntza eskuratzeko aukera izan dezaten. Berrikusi zuen prebentzio plana. Begiratu erabiltzen dituzuen tresnak integratzaileak diren eta langile guztien integrazioa ziurtatzen duten. 2. Emakumeen partaidetza sustatu eta ziurtatu iritzia emateko eta parte hartzeko prozesu guztietan. Sustatu emakumezko eta gizonezko langileen parte hartze orekatua. Bermatu emakumeen ordezkaritza eta enpresan duten presentzia kuantitatiboa parekoak direla. Izan itzazu pertsona hauek gogoan. Lanaldi partzialean lan egiten dutenak edo pertsonak zaintzeko baimenak eta eszedentziak hartu dituztenak. Emakumeak izaten dira gehienak. Administrazioan, garbiketan eta laguntza lanetan aritzen direnak. Emakumeak izaten dira gehienak hauek ere. Eta presentzialak ez diren modalitateetan lan egiten dutenak. Ziurtatu gizonen neurri berean hartzen direla kontuan emakumeen ekarpenak. 3. Antolatu eta sustatu enpresan generoari eta lan osasunari buruzko prestakuntza. Alderdi hauek ziurtatu. Generoak laneko osasunean duen eraginari buruzko informazio eta prestakuntza orokorra. Lanpostu eta zergin bakoitzak dituen arriskuak prebenitzeko informazio eta prestakuntza espezifikoa, emakumeen eta gizonen premiak eta aniztasuna kontuan hartuta. 4. Datu guztiak sexuaren arabera banakatu itzazu sistematikoki. Aztertu alderik dagoen eta zergatik sortzen diren. Azterritzazu datu guztiak sexuaren arabera. Lanbaldintzak, arriskuen esposizioa eta osasun kalteak. Hausnartu zer alde ikusten diren, zergatik eta nola zuzendu daitezkeen. Datuak lankidetzan azterritzazu. Emakumezko eta gizonezko langileekin, haien ordezkariekin, eta laneko osasunaren eta generoaren alorretan prestakuntza eta eskarmentua duten pertsonekin. 5. Ziurtatu prebentzio lan taldeek laneko osasuna genero ikuspegitik lantzeko jakintza eta eskarmentua duten kideak dituztela. Eskatu kanpoko prebentzio zerbitzuari laneko osasunari eta generoari buruzko jakintza eta eskarmentua izatea. Emani ezaiezu izendatutako langilei eta barneko prebentzio zerbitzuari laneko osasunari eta generoari buruzko prestakuntza. 6. Kontuan izan, genero desparekotasuna arrisku faktorea dela enpresetan. Puntu hauek aztertu. Lanpostu mota berberak betetzen aldituzte emakumeek eta gizonek, kontratu mota bera aldute, berdin kobratzen aldute, ordu kopuru bera egiten aldute, ordezkaritza parekatua aldute erabakiguneetan, onartzen aldira komentario eta edo jarrera sexistak, langileek desberdintasunek sumatzen aldute enpresan, hauteman desberdintasunak eta prestatu berdintasunerako neurriak, plan baten bitartez. 7. Erreparatu emakumeen eta gizonen arteko diferentziei, arriskuak ebaluatzeko eta prebentzio neurriak hartzeko orduan. Arrisku berberen eraginpean lan egiten aldute emakumeek eta gizonek? Eragina bera aldute batzuentzat, zein besteentzat? Jaso ezazu diferentzia biologikoen, sozialen eta horien interakzioen gaineko informazioa. Arrisku guztiak ebaluatu aldituzu? Zehaztasunez ebaluatu arrisku ergonomikoak eta psikosozialak. Kontuan izan, parametro anatomiko maskulinoen arabera diseinatzen direla lan eremu, ekipamendu, makina, tresna eta norbera babesteko ekipamendu gehienak. Kontuan izan, ondorio toxikologiko ezberdina izan dezaketela emakumeek eta gizonek. Kontuan izan, denbora, oro har, lanerako eskuragarritasun osoa duten pertsonak
zainketa lanik egin behar ez dutena, kontuan hartuta antolatzen dela. Kontuan izan, gorputz jarreren eta garraiatutako samen erantzun osteomuskularra desberdina izan daitekeela. Kontuan izan, gaueko lanak eta txandakako lanak eragin desberdina izan dezaketela haiengan. 8. Kontuan izan itzazu, arriskuak areagotu ditzaketen beste faktore sozial batzuk eta har itzazu horiek mugatzeko neurriak. Kontuan izan, besteak beste, arrisku ergonomiko eta psikosozialekiko gainesposizio posiblea zainketa lanen gainkarga dela eta. Gizonek baino ordubete gehiago lan egiten dute emakumeek zainketa lanak eta etxeko lanak egiten. Kontuan izan, eguneroko lanetan, garbiketarako eta antzeko lanetarako eragile kimikoak erabiltzeak dakarren arrisku higienikoekiko gainesposizio posiblea. Kontuan izan, emakumeek indarkeria matxista pairatzen dutela lanetik kanpo. Kontuan izan, emakumeek eta gizonek gizartean ikasitako jarrera eta portaera desberdinak izan ditzaketela arriskuarekiko eta prebentzioarekiko, eta jarrera eta portaera horiek gizonentzat ere kaltegarri izan daitezkeela. Gizonek, esaterako, genero estereotipoek bultzatuta, laguntza eskatzeko eta ahul sentitzen direla adierazteko zailtasunak izaten dituzte, eta ez dute profesionalen laguntza eskatzeko joerarik izaten. 9. Kontuan aritzazu emakumeen eta gizonen arteko diferentziak osasunaren zaintzan eta kalteen jakinarazpenean eta ikerketan. Alderdi hauek ziurtatu. Sexuaren arabera aztertzen dela laneko eta istripu eta gaixotasun profesionalen eragina eta prebalentzia. Osasuna zaintzeko protokoloetan eta laneko historia klinikoetan, emakumeen eta gizonen arteko diferentziak aintzat hartzen dituzten galderak eta parametroak daudela. Arrazoiak zein diren ezagutzeko, generoarekin lotutako arrazoiak barne, bildu eta aztertu egiten direla laneko istripu, baita initinere izandakoak ere, eta gaixotasun guztien gaineko datuak. 10. Zaindu ugaltze osasuna, haurdunaldia eta edoskitzaroa. Ziurtatu zorrotz betetzen direla ugaltze osasunaren, haurdunaldien eta edoskitzaroaren gaineko arau guztietan agindutako prebentzio neurri guztiak. Zaindu gizonen eta emakumeen ugaltze osasuna, eta ez mugatu emakumeen ugaltze osasuna haurdunaldira eta edoskitzarora. Kontuan izan, disruptore endokrinoek eragin desberdina izan dezaketela emakumeengan eta gizonengan. 11. Aritzazu sexu jazarpena eta sexuagatiko jazarpena desagerrarazteko prebentzio eta jarduera neurriak. Ezarri eta zabaldu enpresaren indarkeria matxistarekin, txiste eta komentario matxistak barne, eta indarkeria mota guztiekin inolako tolerantziarik ez izateko konpromiso irmoa. Ebaluatu arrisku psikosozialak. Sexu jazarpenaren eta sexuagatiko jazarpenaren arrisku faktoreak identifikatzeko. Ezarri prebentzio neurriak. Hala nola, sexu jazarpenaren eta sexuagatiko jazarpenaren gaineko prestakuntza. Prestatu eta ezarri gerta daitezkeen kasuetan jarduteko protokolo bat eta balizko kalteak ikertzeko metodologia bat. 12. Kontuan izan ezazu pertsona guztien aniztasuna eta baita aniztasun horrek lan osasunean duen eragina ere. Kontuan hartu, genero desparekotasunarekin batera, laneko osasunean eragiten duten beste faktore batzuk. Adina, dibertsitate funtzionala, jatorria, dibertsitate afektibo-sexuala eta genero identitateak. Urrats horiek eginda, pertsona guztiek babes handiagoa izango dute eta osasungarriagoak izango dira lantokiak. Berdintasunak kalitatea dakarkio prebentzioari.